Bueno, bideoetan egingo dugu behar arrekita, hau da. Zatiken arteko eraiketak azotan batuketak eta kenketak. Eta hemen, arazoa da bereziki, kenketak egiterakoan izenatzaile komuna egin behar dugunez, zelan egin hemen izenatzaile komuna. Bueno, jakin, zatikiak beti aldira, edo alda saiatu simplifikatzen, lehenengo momentutik. Ikusten baduzue aukera dagoela simplifikatzeko zatiki bat, simplifikatuta hobeto egiten dira gero eraiketak. Vale? Kasu honetan, aukera dago simplifikatzeko azkenengo zatikia. Baina, ez da oso komodoa eta esan izango oso normalean ez da gertatzen hori. Bai, orduan, prozesua ikasi behar dugunez, kasu gehienetan aplikatu behar moduan aplikatzeko, egingo du. Dauden izendatzaileak, deskonposatu jakiteko zein dan izendatzailean arteko emekate. Vale? Gure deskonposaketak, aurten, izango dira bakarrik bidekai komunak ataratzea aldanean, eta gero, geratzen bada, bidekadura berezi bat, bidekadura berezi hori aplikatzea. Vale? Bueno. Kasu honetan ez da izango komodoa, abisatzen dutu. Vale? Dena den, begiratu. Lehenengo zatikia, izenatzailea bost x karratu ken 25. Hemen aldu batara bost, eta x karratu ken 5 geratzen da. X karratu ken 5 aldugu deskonposatu. Vale? Aldugu deskonposatu, biekadura berezia dalako. Bere deskonposaketa izango zen, hemen behian engot, x karratu ken 5 izango zen. X ken errobost, bider x gehi errobost. Izango duzu, hala, errobak hemen eta... Principios sartu buruan. X karratu ken edozein zenbaki, beti izango da deskonpasagarri, biderkadura berezin bitartez, batuketa biderkenketa moteta. Kasu honetan, eta kasu hau bitxia denez, kasu honetan nahiko komplikatu ortengo zen deskonposaketa, itxiko dugu olain deskonposaketa, dakidalako nik ez dala beharrezkoa idaztea deskonposatuta. Denaren jakin holan deskonposatzen dara, bale? Bigarren izendatzea bost, bost, ez dago beste modurik. Eta hirugarrenean, badaukagu x gehi bat, bost ataratzen dugu bidekai komuna, eta x karratu ken 5 berriro. Bale? Hau ere, x ken erro bost, bider x gehi erro bost izan beharko zen. Bueno. Zein da MKT? Danetan daudenak, berretzailerik handienarekin ipinoarekin duke, baina errepikatu barik bat bez. Horun, zeintzu dira biderkagaiak? Bost ipini, x karratuken bost ipini gunea, x gehi bat, bost ipinita dago, eta x karratuken bost ipinita dago. Beraz, MKT hau da. Vale? Bueno, MKT hau bada, izendatzaile guztietan ipiniko dugu hori, bai? Hau. Bizkata parte doa mentxe aparkatzeko, ipintzeko bardin, ez da ikusten, bardin, eta ingo dugu. Bost, x karratuken bost, x gehi bat. Gogoratu hemen alditugula ipini, hiru zatiki eta hirutan izendatzaile bardina edo zatiki batean. Hauek nahiko ezerosak izaten dira, nahiko traidoreak izaten dira, ze batzutan minus hori guk zatiki bakar baten ipintzerakoan ez dugu ipintzen bida moduan. Ze gogoratu behar dugu minus horrek afektatzen dutzo zatiki osoari, hau da, goian dauden guztiei. Vale? Bueno, jongo gara ipintzen, bizkanaka. Zein da lehenengo zatikiaren izendatzailea? Hemen egondan lehenengoa. Hau da, bost bider x karratuken bost. Ipini dugu bost bider x karratuken bost eta gehitu diogu x gehi bat bidertzen. Bueno, goian dagoenari, x karratuari, ipiniko diogu bidertzen x gehi bat. Holan, zatiki hau, hemen
behian egiten duguna modu arraro baten, hau zesatiki hau, hemen, simplifikatzen badugu, hau honekin geratzen da euki duguna, beraz ondo dago. Orain, minus. Bat, bider, bost euki du hemen behian, ez? Bost egon da behian, beraz, ikeitu dugunez bidatzen x karratuken bost eta x gehi bat, minus, bat, bider, hau ebizak. Beraz, bider, x karratuken bost, bider, x gehi bat. Vale? Minus, normalan, minus parentesi pina beharko genuke beti, Minus, honen izendatzailea, da hemen behian dagoena, eta koinziditzen dau izendatzaile komunarekin. Beraz, goikua, ez dugu modifikatzen. Ez diogu ipintzen ezer gehiago bidatzen. Vale? Minus hau, espadu ipintzen parentesia, minus x berri du ken x karratu eukiberko genuke ipinita. Horrezik izan dut hemen, neko traidoreak izaten dira minus hauek. Hauekin kontu zibili behar da. Vale? Izendatzaile bakar bat, hau zatiki bakar baten ipintzen ditugunean, minus parentesis ipini beti. Vale? Horan, komplikatu izango da konfunditzea. Bueno. Berdin, goian dauden eraketa guztiak egin behar ditugu. Eta behian ditugunak, inoiz bez. Vale? Bueno. Ziurazki, hemen, ez denez sartuko dana, saietuko nazat. Vale? Egingo dugu izango da. Hemen ipini berdin. Vale? Hau ez da egin behar denik, hau ze berdin. Eta azten gara. X karratu bider X, X berriru. X karratu bider bat, gehi X karratu. Minus, parentesis. Egiten dugu biderkaketa hau. X karratu bider X, X berriru. X karratu bider bat, gehi X karratu. Minus bost bider X, minus bost X, minus bost bider bat, minus bost. Ken X berriru, ken X karratu. Zati, bost bider X karratu ken bost, bider X gehi bat. Bardin. Behian dagoena, bardin. Zerako letra polita daukaten, Bueno, orain, hemen ukirugun minusa, parentesi guztiei ikurraten zaie. Eta daukau, X berriru, gehi X karratu, ken X berriru, ken X karratu, gehi bost X, gehi bost, ken X berriru, ken X karratu. Eta simplifikatzen hasten gara. X berriru zamen, X karratuaz, eta geratzen zaigu. Minus X berriru, ken X karratu, gehi bost X, gehi bost. Zati, bost bider X karratu ken bost X, bider X gehi bat. Vale? Bene, bost X esprakatu, gehi bost. Fijate bazara, geratu zaiguna, da, hain justu, hemen dagoena, baina zinez kontrako. Hau da, X karratu ken bost bider X gehi bat, bidatuta. Vale? Horzen izan dut, hau komplikatua dela, Bai, norun, aldu ipini, hori dela, minus, X karratu ken bost, bider X gehi bat. Aurten, deskomposaketa hau, ez dugu jakin behar egiten. Vale? Nahiz da aurten hori gertatu, bai? Osa, itxi da esango duke emaitza, hemen, listo, amaitu darik eta, nahi dutzu komenta, oide, konturatzen bagara, hau, dala, bi hauen biderkaketa, sinus kontrakoa, bai pintu minus, hori. Eta ikusten duzue, zelan, simplifikatu aldan orain. Hau honeaz, ezen da, minus bat boste. Ariketa hau da, nahiko komplikatua. Vale? Zerek dinot, bitxo. Hasieran komentatu dut, zatikiak, simplifikatu albaldin badira,
harinago simplifikatzeko. Betxu, goian, alden izango genuke atera bidergai komuna x karratu. Eta geratuko esan holandik. Hauze bakarrik, Zati, x gehi bat, bider bost x karratu ken hogeta bost. X gehi bat x batea simplifikatzen da, eta bon, mkt simpliago geratuko zen. Vale? Eta ziurazki, hemen, azkenengo honetan, simplifikazioa askoz errezago izango zen. Vale? Bueno, nahiko lioso izan darik eta, baina, bueno, gutxienez, izenatzaile komuna MKT zena ataratzen dan ea horretarako balio izan duen. Nesta honetan ere pizkat oso egokia izan. Bueno, venga, ánimo.